zituen euskal landak. Ainarak, onberroka marrazketa egiten zuen bertan, bere barrutian. Eta Donostira joan izaten zen, ingelesek atzera. Katian Inoriz antxotarra zen, eta berak ere euskal dantzak maite zituenez alkartasunako dantzaria zen. Baten delitu eta beste guztian. Ez zion inor kukurori nahi, bere Nahi ez zu. Nua zea, San Juangoa, eta zure lagunik onena nua da. San Pedrokoa. Eta lagunik onena? Albarinatzen desberdinetan. San Juangoa. San Pedrokoa. Eta zure laguna? Lezokoa. San Juangoa. Eta lagunik onena? Antxekoa. Enora irazen gabe. Ordu. Oiu, o. Eta txatak Norbait eskuartzat esan. Izatea doan eta gozea Pasaiako barruti guztietara. Donibanetik, Antxora eta Tintxerpera eta leku guztietara. Batzutan, nahi delitunera antxoko lagunekin eta nera mazunetera man. Hotela eta egiten badugu ebertzen oso bat. Telea proposak garritu igual gauean. Autobusak manik nire egun motora barrutu guztetarako doainik zemestela bastatzen dago dirua eta ez dugu zameste barrututara. Barruti duen guztietan pasatzen dena eta mentzak doan. Ala, ze polita. Eskerrik asko. Y tenemos... Berdea. Dituzte baldegarria jakiteko. Yo